Antonio Kaldaka hautsi zuen. Gaur egun protesi bati esker ibiltzen da. Irati minbiziaren aurkako tratamendu arrakastatsu bat amaitzen ari da. Biek bizitza normala egiten jarraitzen dute. Eta hori ez litzateke posible izango zu gabe eta zure odol ematerik gabe. Giza odola ezin da fabrikatu, eta behin aterata, osagaiak iraungi egiten dira erreserba egokirik gabe. Gaur egiten diren prozesu mediko asko ezingo lirateke egin. Odola ematea Nafarroako odol eta ehun bankuan egiten den prozesua da, eta odola ateratzeko 8 minutu baino ez dira behar. Ondoren, odola analizatu egiten da, odol taldea eta RH-a zehazteko, eta jasotzen duten pertsonentzat onuragarria izango dela bermatzeko. Gainera, osagai desberdinak bereizten dira, plasma, plaketak eta globulu gorriak. Hoietako bakoitza temperatura desberdinetan kontserbatzen da, eta iraungitze desberdina dute. Globulu gorriek 42 eguneko epemuga dute, plaketek 5 eta 7 egun artekoa, eta plasma berriz 3 urtez izozten da. Osagai bakoitza ondoren erabiliko da, Antoniok eta Iratik behar dituzten bezalako ebaketa eta tratamenduetan. Zure esku zabaltasunari eta zure odolari esker, funtzionatzen du gure osasun sistemak. Hori dela eta garrantzitsua da gogoratzea, egun guztiak direla odola emateko egunak. 18 urtetik 65 urte artekoa bazara, oro har osasun ona baduzu, eta 50 kilo baino gehiago pisatzen baduzu, eman izena gaur odola emateko. Partekatu zure bizitza. Eskatu hitzordua adona.es webgunean.